Nahi dut izenburu bat, balizo izen daizela, bai euskeraz, bai erderaz, ezta? Eta zaten noan, M erderaz, bada, formularizuetan, zuk izenaren onduen ipini behar duzun izki bat, ez? MH gaur egun badao ezbitarra be bai. Eta orduan nik defendatzen dutena da M horrek, M jaiotziek, baldintzauten da bela gure bizitzan, hori dana gertau ingo zakule, bakarrik Andra jaiotzi haitzik, ez? Eta azpititulu da ejercizios de estilo, estilo ariketa. Esan zute moduen, margo ikaslienaz, eta orduen zaten, bueno, Miloko Venus, asko uste denaten irudi bat, zelan geratuten da teknika bateaz lantzen badot, zelan geratuten da beste margok eta mota bat eitzen badot. Ariketa diz, estilo ariketak, margo mota desberdinekin, bat aporlana dauko, beste baten beladura zelan eitzen dan lantzen dut eta horregatik. Osea, irudi ezagune diz, supesautzen dozu hor da honen Fertiti da Berlinen geizen ikusten dan, sormen lana teknika aldeti diz geizau, ez? Edo Medusarena, edo Nefertitin ezagunena, edo Boteron emakumiek, edo Santa Teresaren irudi hau da Abilan da hon eskultura oso ospetsu bat. Orduen, bai diz irudi batzuk ezagune dizenak, baina oso irudi edarrak eta indartzuek pentsatzen atez, eta bueno, goguen eukan eurek margotzeko. Erakusketa bizia izetien nahi dut. Eta pentsatzen dut, hori dala herrizari eskerrak emoteko modu bat eta jentien motu bat duteko modu bat. Lehenengo esperientzian behikusi dut, Andrak berbaitzeko gogoa hundize dauko. Eta edozein irudizaz, edozein azalpenagaz gogue dauko geuri gertautakue kontauteko, edo beste batzukin partekatzeko, edo... Eta holako burrukek merezi da, bez? Badiz gauza batzuk niriztatezena gertau eta beste batzui bai, beste baldintza batzutan bizi dizelako, beste jatorri badaukelako, euskeraz ez dakizelako, aberatzaue dizelako, pobriaue dizelako, ez tabelako ikasketari, edo euren aukera maitasun eskuek edo seksualak desberdine dizelako, ez da? Orduen, holako Andrek be idatzi daizien, eurek sufritzen da dezen bazterkeria espezifiko horiek, ez? Eta asko eskertzen dut, holako ekarpenak badaoz aurreko erakusketakuek, eta horri pini deguz bideuen, eta Eibarko jentiari eskatzen zot berenak indaiz ezen, eta bideuen gehituko doguz, eta erakusketa mogitzen den enien Eibarko Andren ikuspuntu berungo dugu. Nor naz, ni esateko horre dizela indarkeria simboliku ediz horrek, gehi jentiek esaten da dezenak. Holako gauza gertauten jakuz bizitzan, horrek eraikitzen gaitzustez, da? Horretzi jolasten dut horreaz, ez, irudi, emakumie, ia irudi utxe garin, ez, garin gizartiek eskatzen da benzeo zer, ez daukule askatasuni garin modukuek erakusteko, ez? Horretzi jolasten dut teknika piktoriko ebe beladurarena hori azaltzeko, ez? Eta bai, dipentzen dut holako espazizu esortu bidizela, eta horre borroka berbaitzia eta konpartitzia eta borrokatzue da, guk egin aldogun borroki da, badaoz beste batzuk Santa Teresak Ibana, eskolak sortu neskatila pobrien dako, ez da, guk hau egin aldogu eta horreaz be pentsatzen dugu aurrera pausuek emoten dizela borroka feministan.